Arrasateko Monterron parkean egin dugu hitzordua Serge musikariarekin. Eraso taldeko abeslari bezala ezagutzen dugu gehienok, baina azken urteetan bakarkako bidean ere badabil. Berriki Leihotik Mundura diskoa kaleratu du. Gogoratzen dut amaitzear zenean, uda ezin hobea izaten ari zenean, lagunak herria, barreak eta algara, bizikleta gaineko garaietan, iraila heldu zen, dena irentsi naia. Haupa Serge, hemen bildu gara Arrasateko Monterron parke eder honetan, musikalki ere historia asko daukan parke honetan, aitzaki hartuta argitaratu duzun zure bigarren bakarkako diskoa, Leihotik Mundura izeneko disko hau, Elkar zigilupean argitaratu duela aste hilabete gutxi, eta zen bezala zure musika bidean bigarren emaitza bat. Bai, zeinek esan bertzun, egia zen. Bakarkako bide bat hartuko nuela edo gutxien zate hori irekiko nuela edo, baina duela urte batzuk gutxienez niretzat igual ez zegoen nire barruan, baina ez dakit, gustora hasi naiz. Badira urte batzuk edo banuela gogoak edo horrelako zozar egiteko. Eta azkenean, agizu, musikariok beti ditugu konplexuak, beldurrak, eta egia esan konfort horretan erasokin gustoren enbilen, eta nago, baina beste ate batzuk nahi nituen ireki niretzat, besteentzat, eta pare bat urte enarak itzuli dira diskoa atera nuela, eta oraintxe nator berriro nire bigarrengo lanarekin, Leihotik Mundura honekin. Serge, eraso taldean ezagutu zintudan nigo indala ja markada pare bat, belaunaldi gazteago batzuk ja oso taldearekin ezagutuko zintuzten, urte pila bat musika munduan, ez? Bai, nik uste aspalditik neukan buruan horrelako zozer egitea, ezta? Eta behar bada pausua ematea beti da zaila edo beti da konplexua edo beldurrak dituzu, ez dakit, baina bai, egia esan beste ate bat nahi nuen iriki eta erasotik kanpo ere, zergatik ni printzipioz askotan esan dut. Egia da erasorekin musika gogorra lantzen dugula, baina jarraitzaile askok entzun dutenean nire fazeta hau edo ez zaie harritu. Egia da eraso bai gabiltzala eremu oso desberdinetan, ezta? Musika gogorra lantzen dugu, baina baita ere lehuntasuna ere beti eman diegu kabida gure musika. Gu beti esaten dugu behar bada 80. hamarkadako semeak garela, ezta? Musika oso aspektu handietan zenbiltzan orduan, crossoverra eta ez dakit, leku askotatik jaso dugu musika edo, eta horretik baliteke horrek ere lagundu izana, nik parametro hauetan sartu izana edo. Eraso taldearekin nahiko argi zegoen ze parametroetan ibiltzen zinaten, metala hor zegoen, rocka hor zegoen, beste eragin batzuk ere. Zure bakarkako bide honetan musikalki non kokatzen duzu zure burua? Nik galdetu didate galdera hau eta egia esan nahiko zaila da hortan erantzutea, baina izatekotan nik izango nuke igual izango litzatekeela folka, baina garaikidea edo. Ez zaharkituta ez, berrituta ez dela, ezta? Ze azkenean jantzita daude kantuak, gitarra akustikoz aparte, badira beste elementu batzuk non kantuak janzten duten eta taldetu, sendotu eta freskotasun puntu bat ere eman edo. Eta horretik, nik esatekotan edo, folk garaikidea edo,
Saharak itzuli dira izan zen zure lehenengo diskoa, Leihotik mundura bigarrena, garapen bat badago, diskoa grabatzeko Einaut Gaztainagarena jotzen duk berriro, Zestako Gaztain estudioetara. Lehenengo diskoaren estruktura berdinakin, baino nobedadeak ere badira grabatzeko eran eta kantuen sorkuntzan eran, ez? Egia da, lehenengo diskoarekin edo ez genekiela nora joan. Ni banekien nire kantu akustikoak, biluztutako kantu hauek, zur muin hau edo, nondik hasten zen, baina ez nekin seguru noraino joan edo, nondik norakoak egin kantu hauekin. Orduan, jo nuen Einaut Gaztainagaren gana, ezta? Gaztain estudio, zestuan dituen estudioetara. Einauten gana jo nuen, pixkat, kantu hauek janzteko iritzi baten bila eta pixkat jakiteko zer egin genezakeen edo. Eta, bueno, nik komentatu nizkion nire kezkak, kantuak, bueno, berez nahiko gutxik zeudela edo, baina handitzeko grein horretan edo, igual ez dakit, sintetizadoreak edo, eta delay askoko gitarrekin handitzeko eta azkar ulertu zuen. Eta egia da, lehenengo diskoakin atar ginen produktua edo, igertzen zela nondin orako hori edo, pixkat garaikide edo egiteraino edo. Eta honetan beharroa da, ara urrunago joan izan naiz edo, eta Einautekin, berriro egin dut Einautekin lan, eta hasieratik komentatu nion Einauti urrutirago joan behar genuela, eta beharroa da kantuak oraindik ere gehiago jantzi edo. Batez ere perkusio lanetan edo, eta bi diskoak ikusita edo, igual gehiago igertzen dut hori bigarrengo horretan pixka jantziagoa dagoela edo. Nik utxenez hori, sentsazio hori badokat. Lehenengoa gitarra akustiko esaten da, nahiko zorrotz grabatzen dugu, gero badakigu gero horren gainean sartuko ditugula doinu asko eta oso zorrotz joan behar du. Orduan, gitarra akustikoaz grabatzen ditugu, gero ahotsak, eta gehiago azten gara ja janzten. Eta hor ja Einauten eskua orduan azten da zahartzen. Badauka hor sintetizadore zahar bat, estudioan, gehien bat horrekin sartu ditu soinu guztiak. 80. hamarkako sintetizadore bada eta jokua ematen du. Eta sintetizadore berdinarekin kantu desberdinei baritate desberdina ematen dio. Gero gitarra, delay askoko gitarrak ere pixkat matiz batzuk sartzen dizkio. Ez dakit, azkenean Einautekin lan egitearen arrazoia edo nire ustez nire kantuak behar bada hartzen dute beste argitasun bat. Kantuak berez nahiko ilunak dira edo egia esan egiterako orduan nahiko ilunak iruditu zaizkiten eta berak argitu egiten ditu, kolorea eman eta kantua handitu egiten da. Niretzako gauzarik garrantzitsuena edo. Horregatik ekoizle lan era hori asko gustatu zait hasieratik. Diskoa bakarka sortu dek etxean, grabatu berriz Einaut Gaztainagarekin Gaztain estudioetan, eta zuzenekoetarako Mikel Albisturren laguntza izango du emanaldi batzuetan, ez? Mikel Albistur arrasatear laguna dut, musikari profesionala da, oboea jotzen du, eta lehenengo diskoa atera nuenean, ondoen gozala duo formatuan edo pixkat kantuak diskoan ateratzen diren moduan edo aurkeztea edo. Eta beraren gana jo nuen eta bea egia esan ez dago ohituta gauza hauetara, baina poliki hartu dio, zentzua, samplerak sartzen, pixkat diskoan dagoen moduan azaltzen edo. Eta
hor gabiltza. Egia esan gustora da jolasten eta bai. Enarak itzuli dira diskoa autoekoizpen bidez ikusi zuen argia. Honakoan berriz, Elkar diskoetxearen babesa izan duzu diskoa kaleratzeko orduan. Lehenengo diskoa autoekoizpena izan zen eta honek bide hori jarraitzekotan zegoen. Eta pentsatu nuen lagungarri izango zait. Eta azkenean deitu nien eta gustatu zitzaien ideia eta nire gustatu zitzaiten jaso nuen erantzuna eta kooperatzeko aukera hori edo interesgarri ikusi nun. Eta lehenengo telefono deiarekin igarri nuen gustora ingo nuela lan beraiekin. Eta horrela izan da. Lehenengo diskoaren diseinua zuri beltzean joan zen, honakoan berriz, kolorea nagusi. Bai, azala oso polita gatu da. Egia esan azala nire alabak marraztutako marrazki batetik atera nun. Konfinamendu garaian genbiltzan eta nik hor kantuak egin eta batean oskailuan ikusi nuen iman batekin pegatuta marrazki hau, ezta? Eta koloreak eta ze polita eta edarra eta inge alabak komentatu nuen, ze polita nezun da, bai da. Hortik egunetara eta kontuatu nintzen, ikusten nuen bakoitzian zoze desberdina zaukala edo eta bapatean kontuatu nintzen, karo, azala izan behar du, deitzen ari zait. Normalean, zu diskoak grabatzen duzunean edo, normalean diskoak grabatuta gero sortzen da azalaren ideia, nondik norakoak izenburuarekin edo. Eta honetan, alrebez gertatu da. Azkenean, diskoa bukatu gabe neukala ere, banekien azala hori behartzuela izan. Gero ere bai, errestasuna baten du, kasu honetan ere, Nestorrek egin du maketazio lan bikaina, eta errestasun hori eman dio, azkenean zan diot. Nestor, lasai, azala bat zeukau. Eta ja azalakin, beste irabateketako lan batekin azte zara, ez da, eta Iranak bete ditut, ez diot inori ezer zor, bakarrik bizitza hontan, nire alboan. Gauero ametxe egin duen, maitale horri. Dena berari, maitale horri. Bizitakoak nahikoak izan ditu. Lehen diskoa Enarak itzuli dira izan zen. Disko horretan Gari Berasaluzeren poemaetatik oinarritu zinen kantuak egiterako garaian. Honakoan berriz, diskoko kantu batezik, Garira jarraitzen duela izaten, beste guztiak zuk idatzi dituzu. Asko aldatzen du kontzeptua zuretzako konposatzerako orduan hitzak zureak izatea edo beste batenak izatea? Ez, egia esan ez. Nik kantua azten ezenean lantzen edo melodiakin azten naiz, akordeekin eta melodiarekin, eta gero ja azten naiz kantuak idazten edo gutxienez janzten. Behar bada, ia idatzita dagoen poema batetik edo lan egiteko igual errexagoa dela edo. Ezin dezu jarri dan bezala, baina askotan berdezu hitzak moldatu, luzatu, moztu, gehitu. Honetan egia esan dizuten bezala, ez negoen nire momenturik onenean, konfinamendu hasieran, pertsonalki eta alderatuz beste diskoarekin alderatuz, betan ez naukala gainez pentsatuta grabatzia eta ez ateratzia eta zer ez. Nengoen oso gustora nengoen Enarak itzuli diraren biran sartuta, baina batean dana zapuztu zanean eta gero mila kontu atzetik, batean kontuatzen naiz baitu dela gauza kontatzeko. Eta naiz eta kontzienteki ez nakan pentsatuta gitarra hartu eta kantu berriak egin, batean hor nago, lehioan idazten
eta konposatzen. Eta netzako igual behar da lagundu ditena banituen barruan gauza asko esateko minak nituen eta terapia moduan erabili izan dut hori. Terapia totala izan da netzako. Azkenean, barruko min horiek ateratze horretan edo banituen atera behar nituen gauzak edo. Eta honek atera dizkit, barrutik dana ustu naiz eta oparitu ginen, ezta? Horrelako sentsazio bat daukat. Bukatu tenien eta ikusten tenien non dagoen dana eta irekitzen dudanean eta kantuak irakurtzen ditudanean, ja ez sortzaile moduan baizik eta entzule moduan konturatzen naiz mina dagoela. Eta gero, horrek behar bada ere zipristin duela diskoan, izan nahia edo gertzen da minak dariola kantuei. Nik beti izaten dut nire altxorrerik handiena edo musika dela. Nirekin dator musika, eta nik askotan beragabe ez naiz ondo sentitzen edo. Baina altxorra hori edo motxila hori zurekin eramatea edo da niretzako nire altxorri preziatuena. Bai. Diskoa kalean da, zuzeneko aurkezpen batzuk ere iragarri dituzu. Zer lortu nahi duzu diskonekin, agian aurrekoarekin zapuztuzena egoera guzti honegatik noski, baina aurrera begira zer nahiko zenuke egin diskonekin? Nik nahi dudana diskonekin bertan azaltzen diren kantuak abestu, jendeari abestu, ulertzia bertan esaten diren gauzak edo. Azkenean galtuak ez gatzia bidean edo. Erruan, nik asko estimatzen dut zuzeneko baten kantuak abestea edo eta bizkat azalaraztea eta nire kezkak jendeari ezagutaraztea. Egia da kantuak behar bada konotazio batzuk dituela oso pertsonalak, baina nik badakit kantuak ja hor daudenetik edo ja ez dira neriak, ja jendearena dela, ez da. Jendeak askotan kantu bat entzuten duenean edo bereganatzen du eta bertan kontatzen den historia hori edo bereganatzen du eta bere percepzio batekin edo beste zentzu bat ematen dio edo. Eta hori gustatzen zait. Zuk konposatzen gozatu bezala, gu entzule bezala ere gozatu dugu diskoaz. Plazer bat izan da zure lan berria ezagutzea eta bidean topatuko garela espero dut. Eskerrik asko zuei, Kojota Oier, eta ea laiztere elkartzen garen. Kontzerturen baten edo zuzeneko baten, hori seinale hona izangoan. Bai. Ondo mila esker.